Ixa izpiek medikuntzan izan zezaketen erabilera aurkitu zenetik hamarkadak igaro dira. Gaur egun, diagnosi teknika askok aukera ematen dute gorputzaren funtzionamendua ezagutzeko zein gorputza barrutik ikusteko. Medikuntzaren alor askotan erabiltzen dira irudiak. Baina irudiok eskuratzea eta interpretatzea ez da batere lan erraza. Nafarroako Unibertsitate Publikoan ikerketa talde batzuk lanean ari dira medikuntza irudiekin. Ikerketa ahalegin guztien helburua da medikuntza irudien kalitatea hobetzea eta medikuen lana erraztea. Gero eta teknologia gehiago erabiltzen dira irudibidezko diagnostiko medikoa egiteko. Ixa izpiak, erresonantzia magnetikoa, positro igorpen bidezko tomografia. Irudia ezinbesteko tresna da medikuntzan. Giza gorputza barrutik ikusteko aukera ez ezik, beste era batera ezagutzerik ez dauden egoerak bistaratzen dituzte irudiek. Baina medikuntza irudiak ez dira argazkiak. Gorputzaren organo jakin baten parametroren bat irudikatzen da. Anatomia edo fisiologia parametroak izan daitezke. Diagnostikorako informazioa eskuratzen da. Nafarroako Unibertsitate Publikoko ikerketa talde batzuek medikuntza irudiekin lan egiten dute. Medikuen lana erraztea da talde horien ikerlanen helburua. Medikuntza irudiak lortzeko era askotako teknikak erabiltzen dira. Teknika bakoitzarekin informazio ezberdina lortzen da. Irudi motaren araberakoa da informazioa. Googlean egiten dugun irudi motarekin lortzen den parametroa funtzionala da. Hau da, organismoak nola funtzionatzen duen neurtzen du. Beste mota bateko irudiekin, irudi anatomikoekin, erresonantzia magnetikoarekin edo ordenagailu bidezko tomografia axialarekin esaterako, eunen dentsitatearekin edo organoen itxurarekin, morfologiarekin zerikusia duten gauzak neur daitezke. Gorputzaren informazioa eskuratzeko erabiliko den teknika edozein izanik ere, berreraiketa deritzon prozesu bat egin behar da informazioa irudi moduan ikusi ahal izateko. Informazioa modu batean eskuratzen da eta berreraiki egin behar da irudia lortu aurretik. Bukaerako irudia zehazteko, berreraikitze prozesuan hainbat parametro eta aukera kritiko daude. Eta eskura daitekeen irudi kalitate honenak ere berezko zarata izango du, eta gainera ez du bereizmen espazial honik izango. Beraz, lortutakoa hobetzeko egin daitekeen edozer gauza, irudi bidezko diagnostikoa hobetzeko laguntza izango da. Ayudará al diagnóstico a partir de la imagen. Irudibidezko diagnostikoa hobetzeko helburuarekin, Nafarroako Unibertsitate Publikoan hainbat ikerketa egin dira. Garuneko tumoreen diagnostikoa errazteko, irudien berreraiketa optimizatu da, eta erresonantzia magnetikoaren bidez eskuratutako irudiak erabili dira, positro igorpen bidezko tomografiaz lortutako irudien bereizmena hobetzeko. Irudien kalitatea hobetzeko ez ezik, medikuntza irudiei buruzko erabakiak hartzea errazteko ikerketak ere egiten dira. Humberto Bustintzek zuzentzen duen ikerketa taldeak, adimen artifizialeko sistemak erabiltzen ditu medikuei erabakiak hartzea errazteko. Erabakiak hartzeko sistemak, hau da, adituak duen ezagutza irudikatzen duten sistemak, ezagutza hori landu, irudia bera landu eta erabakiak hartzeko. Hasiera batean, azaleko minbizia diagnostikatzeko erabiltzen ziren sistema hauek. Edozein iruditan oso garbi dago pixel batzuk edo irudiaren elementu batzuk atzealdekoak direla. Beste batzuk argi eta garbi orbanarenak dira. Baina badira halaber atzealdekoak edo orbanarenak ote diren bereizterik ez dagoen pixel batzuk. Mediku adituenak ere bereizten ez dituen pixelak. Ondorioz, gu, medikuaren eskarmentua programa batean implementatzen ahalegindu gara. Ezagutzak datu baseetan daude. Baina mediku bati orban bat arriskutsua dela jakiteko gaitasuna ematen dion eskarmentua, ebakuntza egin behar dela erabakitzeko behar duen esperientzia, horixe implementatzen saiatu gara. Bustintzeren taldeak, Kanadako Waterlooko Unibertsitateari laguntza eskaintzen dio prostatako minbizia duten pazienteen diagnostikoa egiteko. Garatu dituzten sistemek irudietan agertzen diren objektuak bereizten laguntzen diete, eta horrek medikuen diagnostikoa errazten du.
Ultrasoinuak, medikuntza nuklearra, eskanerrak edo erresonantzia magnetikoa oso zabaldutako medikuntza prozesuak dira. Baina 2 edo 3 urteko epe motzean, seguruenik, uhin milimetrikoak ere erabiliko dira gorputzaren irudiak hartzeko. Bizitzarentzat interesa duten molekula gehienek eta eunek oso ezberdin erantzuten dute argi mota horren eraginpean, terahertzen tarteko argi milimetrikoaren eraginpean. Ondorioz, teknika arruntagoekin ezin ikus daitezkeen ezaugarriak ikustea espero dugu. Ixea izpiekin, erresonantzia magnetikoekin ezin ikus daitezkeenak. Beraz, ekipamendu hauek diagnostiko medikorako tresna lagungarriak edo beste aukera bat izan daitezke. Uhin milimetrikoekin lan egin dezaketen oso laborategi gutxi dago munduan. Nafarroako Unibertsitate Publikoan sare analizagailu bat dute. Uhin elektromagnetikoak bidaltzen uzten digu ekipoak. Gai da milimetroko edo gutxiagoko uhin luzera duten uhinak objektu batera bidaltzeko. Objektuaren gain eragin eta bera zeharkatu edo bertan islatu egingo dira uhinak. Ekipamendu honekin gai izango gara objektua zeharkatzen duten uhinak neurtzeko. Zenbat eta nola zeharkatu duten neurtzeko. Eta islatu diran uhinak ere neurtzeko gai izango gara. Irrati astronomian eta alor militarrean garatu eta gero, uhin milimetrikoen teknologia epe laburrean medikuntzan erabili ahal izango da. Gaur egungo teknikekin diagnostikatzerik ez dauden egoerak diagnostikatzeko laguntza osagarria izango da. Azaleko lesioak detektatzeko batez ere. Britainia handiko eta Estatu Batuetako ospitaletan batez ere azaleko minbizia eta bularreko minbizia ikertzen ari dira. Zergatik? Teknika honekin ondo ikus daitezkeen azaleko lesioak direlako.